Kaixo, ongi etorria. Orain ikusiko dugu zenbakiak noiz zatitu daitezkeen eta noiz ezin diren zatitu zenbaki hauekin biarekin, hiruarekin, bostarekin eta 11arekin. Zergatik zenbaki horiek? Zenbaki horiek lehenak direlako eta irizpide bat jarraituz jakin dezakegulako zatiketarekin hasi edo ez. Eta adibidez, biarekin egingo dugu. Zatitu egin daiteke 46a biarekin, 154a biarekin, eta beste guzti hauek, biaren irizpidea zatitzeko edo ez da zenbakia bikoitia baldin bada. Bukatzen baldin bada, 2a, 4a, 6a, 8an edo 0an. Orduan, 6an bukatzen baldin bada, biarekin zatitu daiteke. Egin dezakegu zatiketa, eta hondarra 0 atako zaigu. 154 biarekin zatitu daiteke. Bikoitia delako. Hau ere bai, 49 ez gea saiatuko ere biarekin zatitzen. Zergatik? Hondarra ez delako 0 atako. Eta 2376, bai, 6an bukatzen delako, eta 5100 ere bai. Orduan, guzti hauetan biarekin zatitu daiteke. Eta bitartean, 209a ez. Zein da hiruarekin zatitzeko irizpidea? Kasu hortan egiten dira zenbakiaren zifrak batu, 4a eta 6a, 10 ateratzen da, eta ea ateratzen den baturu hori hiruren taulakoa da. 10 hiruren taulakoa da? Ez, beraz, hiruarekin ez gea saiatuko zatiketa egiten. Zergatik? Hondarra ez delako 0. 154, bat gehi bost gehi lau. Bat gehi bost gehi lau, 10 da baita ere. Zer egingo dugu? Ez gea saiatuko hiruarekin zatitzen, ze ez da hiruren taulakoa. Bat gehi zazpi gehi lau. Bat gehi zazpi gehi lau. 12. 12 bada hiruren taulakoa. Orduan, 174 zatitu daiteke hiruarekin. 209, bi gehi bederatzi, 11. Beraz, ez da hiruren taulakoa. Beste hau, bi gehi hiru gehi zazpi gehi sei. Bi gehi hiru gehi zazpi gehi sei. Bi gehi hiru bost, gehi zazpi 12, gehi sei, 18. 18 bada hiruren taulakoa. Orduan, zatiketa hau egin ahal dezakegu. Bitartean, azkeneko hau, bost gehi bat gehi zero gehi zero, sei da, sei hiruren taulakoa denez, orduan, probatu dezakegu eta atako litzaiguke hondarra 0. Jarrai dezagun. Bostekin noiz zatitu daiteke zenbaki bat? Bukatzen bada zeroan edo bostean. Hau zeroan edo bostean bukatzen da? Ez. Orduan hondarra ez da 0. Hau ere ez. Hau ere ez. Hau ere ez. Hau ere ez, hemen gutxi daude. Azkenekoa bai, zergatik zeroan bukatzen delako. Orduan, nik bostekin zatitzen badut, ateako zait hondarra 0. Azkenekoa, 11. 11arekin egin behar duguna da. Hemen daude posizio desberdinak, eta jartzen dugu zenbakia hemen. Batu behar ditugu hemengo zifrak eta bestetik hemengo zifrak. Eta kenketa egin, atea behar zaigu edo 0 edo 11 izateko 11aren taulakoa. Hasi gaitezen. 46, 46, sei eta lau, bi, beraz, ez du ematen ez 0 eta ez 11, kanpora. 154, kentzen dut hau, eta jartzen dut 144. Zenbat da bat gehi lau? Bost, bi hauek batu behar dira. Eta hemen bost, bost, ken bost, 0, beraz, 11aren taulakoa da. Ulertu da, ezta? Batu behar da. Hemen dauden zifrak eta bestetik hemen dauden zifrak. Eta kenketa egin. Hurrengoa. Hurrengoa da, 174, 174, batu behar dugu hau eta hau, bost eta zazpi dugu hemendik. Kentzen bada, emaitza bi da, beraz. Ez da ez 0 eta 11, beraz, hori ere ez da. Hurrengoa, 209. 209 jartzen dugu, bi, zero, bederatzi. Batu behar ditugu, hemen daudenak, bi eta bederatzi, 11, eta kendu hemen daudenekin. 11 ematen du, beraz, bada 11aren taulakoa. Hurrengoa. 2000. 376. Batu behar ditugu bi hauek, 6 gehi 3, 9, eta batu behar dugu 2 eta 7, 9. Kenduta 0, 0 eman du, beraz, bai da 11aren taulakoa. Eta azkenekoa, 5100, hemen jarriko dugu, ez ordean, 5100, batu behar ditugu bi hauek, bat da, eta 5 eta 0, 5, 4 da, beraz ez da ez 0 eta ez da 11, beraz ez da 11arekin zatigarria. Eta lau ezaugarri hauekin, pentsatzen dut, zatiketak noiz egin daitezkeen eta noiz ez jakin dezakezutela. Beste bat arte, agur!